Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Zur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Nafarroko aretzearen inguruan solastuko gara eta horretarako bertan Nafarroko aretzeko abeltzain batekin solastuko gara, Carmen Díaz de Cerio idazkari teknikoarekin ere eta harakin batekin, eta hiruen artean azalduko digute Nafarroko aretzearen nondik norakoak. Ondotikan bigarren atalean Postres Ultzamara sartu eta bertan Mañoli Agirrek berak azalduko digu Postres Ultzama noiz sortu zen, ze helburuekin eta pixka bat ze produktu ekoizten dituzten, eta azkenik saioari amaiera emateko Iruña herrira joan eta tomate gorriak kontsumo taldearen inguruan solastuko gara, eta bertan Oiane Guruzetak azalduko dizkigu baita ere nola den beraien sorrera eta zer eskaintzen dute momentuan. Almando zen gauden, irekin Peio Sarratea dago, bera Beitikotx baserriko kidea dugu, eta nola ez bere hazin da Beitikotx abereak izenarekin saltzen ditu, eta gaian zentratu pixka bat Peio, badakigu aspalditxotik Ternera de Navarra IGPA, Indicación Geográfica Protegida, edo Nafarroko aretzea, indar handia dula kontsumitzaien artean, azkenean nortasun bat du, badu bere atzean bermatzen da kalitate bat, eta aipatzekoa da, zure kasuan ere gaztea zara, baina zure hazin da saltzen duzun aretzeak, marka horrekin edo IGP horrekin heldu direla. Ez dakit zuen etxean Nafarroko aretzearen edo Ternera de Navarran barruan egotean noiztikan zaudete edo? Pues nik betitik zauntu dut horregoti, azkenean horrek laguntzen datzu saltzeko orduen, prezioare pixka bat goratzen du, jendiak estimetzen duelako zaunitz, IGP hoi, eta nolabait maten dio plus bat edo haragien kalitateai. Bete bartuzu araudi betzuk eta jendiak badaki azkenean ze aiden erosten eta nun ekoizten den haragioi. Hori da, azkenean beti ere helburu izaten da konsumitzailea. Gu konsumitzaile bezala zozer erostera joaten garelikan, ikusten badugu Nafarroko aretzea edo Ternera de Navarren barruan dagoela haragi hori, aretze hori, ziurtasun bat ematen dizu, eta beti ere badakizuk kalitate plus bat baduela, ez? Zueri ere horre sumatzen da, ez? Gure atzekaldean ditugu behiak eta aretzeak, eta zuek ere sumatzen duzu konsumitzaileak erostera joaten delikan edo dozein arategietara, segidan ikusten dula, ez? Nafarroko aretzeko haragia baduen edo ez, eta baloratzen dela, ez? Bai, baloratzen da unitz, jendia hortara akostumbratu dago aspalditik, eta denek nahi dugun bezala, nahi dugu bulketu gure zonaldeko produktuak, eta konsumilatzailea ere saiatzen da hoi bulketzen, eta aparte, errandutena badakin nondik heldu den, eta ez da erosten kanpoko haragi bet. Gaur egunean gaineaz beti ere bada hor trazabilitate famatu hori, ez? Eta, garbi ziurtasun badago, aretze bakoitza edo haragi bakoitza nondik heldu den, eta zei bilbide eraman duen. Nafarroko aretzea marka, Ternera de Navarra IGPA, azkenean ibilbidea luzea du, ez? Merkatuan lortu du lehen aipatu bezala, nortasun bat edo izen bat baduta ospe bat, ez? Eta fidagarritasuna handia konsumitzaileentzat, ez? Bai, azkenean fidatu barra direz, eta guri urtean behin edo bitan iten dakute kontrol batzuk, nahi eta nahi ez bete barratu goioz, eta segiden kusten dute, akats bat edo badela, eta horietako arau batzuk dire, 3-4 hilabete baino lehen hilbarra direla aratxeak, eta 4-5 hilabete egon barra direla amakin. Hori da, eta guain adibidez, hemen ikustitugu hazin da barruan dagoela, eguraldi hobetzen duelikan ere kanpoan ibiltzen dire, paraje osasuntxu batean bizi dire, azkenean, dana kontutan hartzen da, bukaerako produktua kalitateazkoa izateko, gauza asko lotu bar direz. Bai, azkenean gu gauden zonaldean, Nafarroa guzien, baino espezialki hemen baztanen, zaun edarraz jendean gatik, bere kliman gatik, bere berdetasunen gatik, eta hemen badugu haragi bet, bertzetoki batzuten ezin dena lortu. Osongi Peio, eskerrik asko, eta jarrai dezazutela beti bezala, Ternera de Navarra, Nafarroko aretzearen IGParen barruan lanean, eta mila esker, beste bat arte. Esker mila zuei.
Peio Sarratearekin egon ondotik, Iruñera etorri gara eta Nafarroko aritzea edo Ternera de Navarraren inguruan jarraituko dugu solasean. Nirekin Carmen Díaz de Cerio dut, bera Nafarroko aretzeko kontseilu arautzailearen idazkari teknikoa dugu. Eta berarekin jarraituko dugu solasean esan bezala. Carmen, Ternera de Navarra, Nafarroko aretzea, ¿qué significa o qué hay detrás de todo ese nombre? Bueno, detrás de Ternera de Navarra hay mucha gente, hay muchas familias, hay 520 ganaderos que viven de Ternera de Navarra y en el mundo rural, en el mundo donde tiene que estar la carne de ternera, la carne de la raza pirenaica. Hay 160 carnicerías por todo Navarra, hay 17 distribuidores que sacrifican y despiezan en Navarra. Entonces yo creo que hay alrededor de unos 700 técnicos y profesionales que trabajan y viven de Ternera de Navarra. Y agradecidos de todos ellos por los consumidores, ¿no?, con los que tenemos aquí dentro de la carnicería. Evidentemente, sin ellos no existiría Ternera de Navarra. El reconocimiento de los consumidores sabemos que lo tenemos, que tenemos que seguir promocionando la carne para que ellos lo sigan consumiendo y comprando, porque realmente son ellos los que nos hacen que sigamos aquí después de 20 años. Pues muy bien, Carmen, pues ahora seguimos con el carnicero y a ver qué nos comenta él. Gracias. Muchas gracias. Basan bezala, hemen arakinarekin gaude, arategia tope dago, baina berak tarte bat hartu du gurekin egoteko, errotxapean gaude, bera Patxi Mantxo dugu, eta Patxi, hala da ez, azkenean Ternera de Navarra du Nafarroko aretzea, ikusten da hemen asko saltzen duzuela, zer suposatzen du pixka bat Nafarroko aretzeko aragiaz saltzea, eta zuek egia esan, baina dana ziklo bat izten duzu ez, bertan? Bai, guk egiten duguna da, familiako batek ekoizlea da, berak zeintzen ditu behiak, eta dena pireneiko dira, eta gu egiten dugu zuzen ikulutik hiltegira karri, eta gero arategira. Arategian egiten dugu mamiketa eta prestaketa. Eta gero hemen jendeari gutxienez ematen diogu Nafarroko aretxeak ematen digun babesa, eta horrekin ematen dugu genero ona, konfiantzazkoa eta hori nabaritzen da. Jendeak eskertzen du. Zuek gainaz esperientzia handiko arategia zarete eta zu diozuna ez? Nafarroko aretzea gaia badu izen bat, hortasun bat, eta are gehiago zueia ziklo osoa jarraitzekin, konsumitzaia normal, beti gainezka egotea arategia ez? Bai, gu daramatzagu 25 urte gauza bera egiten, eta hasieratik ona beti egin dugu lan Nafarroko aretxarekin. Batzutan, ni lehen beste batekin nengoen, eta hor denetari sartzen zen, eta babes hori edo erakundeak ematen digun izena eta kontrolak eta ez ziren. Saltzen zen, baina ez zen orain bezala. Orain ematen dugu nahi duguna, eta gu kontrolatzen dugu kontsumoa eta prezioa ere. Hori da, merkatu librarekin gaur egunean, badakigu Europako edo beste herrialde batzuetako dozein haragi, bertan izaten aldela, baina egin behar da apostua bertakoa, bertakoak badu kalitatea eta hori indartu behar dugu, ez? Bai, noski, eta gainera guk kontrolatzen dugu kalitatea. Prezio alde batetik ere, agian ez da bestea bezain merkea, baina merkea dena ez dakigu nola den. Eta, azkenean abeltzainak, zuk esan duzunez, familiko abeltzaina duzue, Ternera de Navarran dagoena, aragia zuek, noznahi joaten zarete beraien ikuilura ikusten duzu konfiantzazkoa da, eta hori antzematen da, ez? Aragian jendeak jateko orduan, jatekoa den hori one izan behar du, gero berriz ere bueltatzeko, ez? Claro, eske guk egin behar duguna da gurea babestu eta promozionatu. Ikusten da ez egitemen Iruñerrian, Errotxapean, jendeak konsumitzaileak, bertako aretegiak indartu nahi ditula, ez? Komertzio txikietan apostu inbar da ere, ez? Bai, baina azken urte hauetan zaila da. Krisialde honekin murriztu dira soldatak, eta horrek eramaten du beste saltzaile handien bisitatzera eramaten du jendea ere. Gure kasua nahiko zaila da, baina badago denetarako jendea. Badago jendea begiratzen dola bakarrik prezioa eta besteak kalitatea.
Hori da, eta zuen arategian, hurbileko tratua, kalitatea, Nafarroako aretzea, deneterik baduzue, eta horrela izan da ez, jarrai dezazutela langilea bazaudet hemen geratu gabe, seinale lana ongiten duzuela, generona saltzen duzuela, eta jarraitu ezala urtetan horrela ez. Bale, espero dugu horrela jarraitzea gutxienez jubilatu arte. Oso ongi, eskerrik asko, eta zuek ere segi lanean, jendea esperun dago, eta mila esker. Bale, mila esker zuei, venga. Atal honetan, postre sultzamara etorri gara, badakizue aspalditxotik lanean daudela, lantzeko eremuan daude, baina Iruñako bide horretan aski garbi ikusten da errepidetik. Badakizue enpresa familiarra dugula postre sultzama, eta nirekin familiko bat, eta langile ere nola ez, Manoli Agirre ez, hemen gaude bisitatxoa egitea zueri. Lehenago ere izan du gara, eta pixka bat ikusentzuleak jakiteko, postre sultzamaia izen baduena, urte asko lanean, noiz sortu zen, eta pixka bat nola izen zen hasiera hori dena? Egiarran orai dela 20 bat urte, zen, lehendabiziko pausuak ziren, hazin da, nahi zen erabaki zerbait produktu atera. Familia gelditu zen paruan, Danone joan zen, egun bati bestera, orduan zehozer, bihaurek zaukaten esperientzekinta, nahi zuten zehozer ate, eta albazen bailaratik ezatera. Orduan zen, ja hemengo postria, Gaztanbara beti izan du da, izautu dugu lehenbiziko postria bazala. Eta lehenbiziko lana izango zen, ardiak, formatzia. Artalde bat egin, ez? Artalde bat, bai. Eta gero horren buruz, atera zen nola komerzializatu kanpora esnia. Hori da, ez, azkenean zuk diozun, ez, Ultzama alde honetan, Naparro alde honetan, beti edozein etxetan, baserritan egin izan du da Gaztanbera, eta zuen helburua hori zen pixka bat ere, ez, artalde bat sortu ezkero, eta lehenbizuko gauza egiten zenutena zen, esnea saldu orduan, ardi esne hori saldu botiletan. Enbasatua. Egintzen bai, atera zen bi formatara, hemengo beti Gaztanbara da erre guztuekin, hemen deitzen zaio Ultzamaldian adibidez, kizkilirruin, bertze alderdin igual erraten da, Gaztanbara herria, nahi den bezala, eta bestia zen esnia naturala. Formato horietan saltzen zen, bai konsumitzaileentzat eta baita igual jatetxeentzako tala ere edo? Bai, joaten zen restaurazioera bazala, izan 2 litrekoa eta gero tendatara litrekoa. Bai, esne berdia zen berdia, herria, kizkilirruin eta urdina naturala. Eta gero haren pausoz, joan zen, atezen tarrotan. Atezen Gaztanbara, baina hau atera zen, normala, ez herria. Eta ondoren jogurra. Eta poliki hori da, ez? Azkenan esne atere zenuten, da ikusi zenuten, eta zertaz ez Geronek, ez? Gaztanbera Geronek ere egin daia saldu. Pauso bat eman zen eta konsumitzaileak harrera ona izan zuen, ez? Bai, eta gero pixkanaka ikusten dena da, nahi da zerbait berrituz, eta gero atera zen elatua. Egiarran elatuak ere dauka, sabore badire, 5 sabore diferente, eta egiarran ateratzen da nahiko ongi. Eta gero ondoren atetzen jogur txikiak mermeladakin. Eta hauek ere, maten du. Bakarrikan hemen daukaguna da, nahi duguna produktua manteintu, alik eta naturalena. Aditibe hori gabe, eta orduan, merkatuan dago nahiko saturatuare. Eta, gara pizkan, lan postuak ere sortu dire,
eta bueno, familiak antzin ateratzea. Hori da, eta ja urte kuadrilla batez, 21 urte edo ja sortu zenutenetik, ez? Bai, hogei hasi ziren eta 1996-an. Bai. Eta gero ja hortik antzira, pues, hemen gaude. Hori da, orduan ja baduzu pixka bat esateko moduan ja zuen produktuak garbi, ja gaztan bera, jogurra mermeladarekin, baita ere latuak, eta jendea ja identifikatzen du ez, postres tradizionales de Ultzama, ja marka bat, bueno, zuekin ja. Bai, eta gero, claro, batzuetan, pues bueno, badakizu esniare, badu komerzializatzen dugu esnia geren markakin, adibidez hori keseriak egiten du, zertaz gu ez gaude prestatuak hortako. Urrun gazta ere, ardi gazta ere, ja zuen markakin ere komertzializatzen duzu ere. Bai, baitare. Jendeak esanen du, ja urte asko merkatuan, zuen berezitasun horrekin, kalitatearekin, pixka bat, familia bat aurrera atera duzue, lanpostuak sortu dituzue ere zonaldean, eta jendeak esanen du, eta nun erosten aldire Postres Ultzamako produktuak? Pues bueno, pixkanaka joan da edatuz, nahiko, egiarran nahiko ongi. Adibidez hemen Navarran bertan agitz ongi, Iruña ingurua izugarri ongi, eta baita ere Gipuzkoa, Euskal Herria, eta baita ere joaten da Madrid aldera, Barcelona aldera, Valentzia aldera, pixkanaka aigara pixkat zabaltzen. Eta, ez da errez hori, ez da errez. Hori da, azkenean, uei urte aixa esaten da, baina merkatuan gaur egunean irauteko kompetentzia handia bada, seinale gauzak kalitatearekin, da gauzak ongi egiten dituzuela, hor badakigu atzetikan jende asko daudela ere, Antonio Ziganda eta senitarteko gehiago, baina azkenean langile bakoitzak esaten den bezala erderaz bere granitoa jartzen du, eta guztion artean lortu duzu gaur egungo Postres Ultzama enpresa, goiti egotea, ez? Bai, adibidez, Antonio Ziganda da hemengo gerentzia dara makena, eta gauzaen bazala, eske mugitu behar dute asko. Ongi, Manoli, badakigu gehiago Postres Ultzama enpresaren inguruan, eta 20 urte bete dituzuen bezala, jarrai dezazuela ere etorkizunean lanean, eta baita ere zuen senitartekoak, seme alabak eta ondorengoak ere, eta bertako zonaldeko jendeak, izan dezala ere posible da lanposturen bat bertan, eta segi aurrera lanean, ez? Bai, gure ilusioa izango zen, gu bagoaz urteakin gotxi, eta ondotik heldu diena, izan zela, bai, lotuera da, lotuera handia dago, baina, dena dago, gustatzen bazaizu, hori lortutzia. Hori da. Eta kontzia. Eskerrik asko Manoli, eta beste bat arte ondo izan. De todas formas, hemendikan eskertzen da uniz, konsumetzileri, haunitz, de todas formas, produktua dela hitz osasungarria. Zertaz, daukagu, hemen dugu geren esto lehenbizti lortu nahi zen gauza zen, aditiborik gabe, eta, horrengatikan, gaude produkzio bat ez duna iraupena denbora asko horretzen gatik, porque ez dugu nahi ezer erabili hortan. Azken finean, horiek, ondotikan ondorena ekartzen dute. Ongi, bazuk esan duzuna, ez? Azkenean sekretua edo eskerrak eman behar ere konsumitzaien gatik, ez? Zuek azkenean produktu bat egiten duzue, baina konsumitzaileak ez badu erosten, zineten hemen egonen. Bat bertzikin, dena dago bat bertzikin. Ongi, berriz ere eskerrak eman eta ondo segi? Eskerrik asko zueri. Bale, segi. Azken atal honetan, Iruña herrian jarraitzen dugu, tomate gorriak kontsumo taldea behar bada aditu izanen duzue, kontsumo talde horren inguruan solastuko gara, eta horretarako nerekin, oian Guruzeta dut, bera, sortzaileetako bat, edo sortuta segidan ere parte hartu zuen kontsumo talde honetan, eta horrela ez, oian ez dakite gutxuera tomate gorriak kontsumo taldeak, pixu bat noiz sortu zen, eta ze helburuekin? Sortu zen, ja 10 urte pasatxo, eta izan zen, bai kontsumitzaileen aldetik, eta bai ekoizleen arteko lan bat izan zen, ez? Behar bat ikuste zuten kontsumitzaileek produktu ekologikoa eta bertakoa, eta garaikoa kontsumitzeko, zaila zala topatzea, eta bestaldetik modu horretan ekoizten zuten baserritarrek edo ekoizleek, zaila ikuste zuten bere produktua saltzea. Orduan, behien artean antolatu zen talde hau, tomate gorriak, bai.
Hori da, tomate gorriak, kontsumo taldea, 10 urte aixa esaten da, baina seinale, badoala bere martxan, ez? Ez dakit, hasiera guztiak zailak izaten dire, orduan ere gauza asko kudeatu beharra, pixka bat ezagutzera eman, ibilbide luzea egin du, eta jarrai dezala horrela, baina badu bere lana, ez? Bai, asko. Da, hasieran hasi izan moduan eta bain dagoen moduan, guztiz ezberdina da, ze izan da evoluzio bat, ez? Orduan hasieran, proiektu berria zen, jendeak ilusio asko zeukan, asko parte hartu nahizun, orduan zegoen parte hartze gehiago kontsumitzaileen aldetik. Baina gero pixkanaka, urteak pasa, jendea inda lasaitu eta nahi du bere produktua hartu, baina igual gehiago eman gabe. Orduan alde hortatik bai izan dugu funtzionatzeko modua junge aldatzen. Baina, bizirauten dugu eta ongi funtzionatzen nahi geha, osea, aber jarraitzen duen. Ez dakit zuen tomate gorriak kontsumo taldean ateak itxia ditu nahi du desan bazkide aldetikan edo beti ateak irekia dituzue? Ateak irekita ditugu, bai. Ze bete barra dire edo, zein da bazkide izateko bete behar dena edo ordaindu behar dena? Bai, iten dugu, garai batean, horratik nola jundan evoluzioa ez, kontsumitzailea ginen saskiak prestatzen genitunak. Orduan, ekoizlea etortze zen, ustezun bere produktua, eta gu elkartzen ginen, txandaka ez, astero jende talde bat, egiten genitun saskik, eta horrela. Eta orain ja, ekoizlea bera da saskia prestatzen duna. Orduan parte hartzeko, Iruñerrian talde ezberdinak ditugu, ez? Saskia jasotzeko lokal ezberdinak, orduan izena ematea irekia da, zedana, tokia badago. Eta iten dugu 50 euro ordaindu hilabetero, jasotzeko astean saski bat. Eta gero izaten da, bilera bakoitzak bere lokalean, bilerak noiz behinka iten dira, lokaleko kudeaketa, ez, garbiketa, eta oporra kudeatzeko, tablakoak noiz behinka, eta gero batzar nagusi bat edo urtean behin. Orduan ja parte hartzea ez da olako hasieran bezala. Zuen saski horiek hartzen dire lekuko egoitzetan, ez? Norberak hartzen du bere saskia. Bai, badaude auzoaren arabera, auzo elkartea, edo peña, edo lantokia, bakoitzak etxetik gertuen daukan tokia bilatzen dugu. Ekoizleak, nongoa dire ekoizleak, bertako saskietan doazen produktoiek zeinek ekoizten ditu edo ze zonaldekoa dira? Badegu batez ere barazkia eta fruta, eta ekoizten du Josu ekoizle gazte batek dagoela herriberan, Baltierra inguruan. Handago zonalde bat ureztatzeko sistema tradizionalak eta mantendu dituna, eta hori, berak ekartzen dugu. Gero ogiari izaten dugu, lakabetik etortzen dena, lakaberritik, eta arrautza kanitzetik, baztanetik. Orduan, astean asterokoak, bereziki barazkien kasuan, urtaro bakoitzean edo sasoi bakoitzean diren barazki freskoak, ez? Bai, garaian garaikoa eta modu ekologikoan ekoiztua, eta hori dagona. Neguan azta asko dakagu, eta udaran tomatia eta kalabazina eta asko zabalago. Momentuan tomate gorriak kontsumo taldean zenbat bazkide edo familia zaudete? Orain 30 bat saski banatzen dira. Eta saski bakoitza 2-3 pertsonentzako izaten da. Hori da, Iruña herriarentzat duen populazioarentzat oraindik, justu xamara ez nahi dut esan ez, jendea pixo bat bai ikusten da gizartean, konsumitzaileen artean, momentuan ekologiko izena edo ekologikoak kartzen duena, usnartua dela edo barneratua dela eta kontzientziatua dela, ez? Orain dela 10 urte behar da ekologikoak ez zuen olako indarrik, baina bai gizartean sartu da ez ekologiko hitza eta horrek suposatzen duena, ez? Bai, jendeak badaki zer dan. Eta hasiera batean, tomate gorritik imaginatu, 10 urtetan pasada jende pila bat. Eta badago jendea modu honek konbentzitzen duna, ez? Saskia hartu, saskia itxia da, daukazu, dagona. Badago jendea konbentzitzen duna, beste bat ez duna konbentzitzen, igual kanpoan bazkaltzen dulako. Orduan egon da mugimendu asko. Orduan, oaintxo 30 saski dira, baina nahi iruditzen zait hasieratik, igual pasadia, ez dakit, 500, 700, ez? Saski ezberdin. Eta jende horrek naiz eta, tomatetik pasadana eta atea dana, badauka kontzientzia bat, eta bilatzen du badaki ekoizle horiek nora ekartzen duten Iruñako dendetara direz, edo ze azoketan ibiltzen diren. Ez da hueltatzen supermerkatun erosteko zea horretara. Kontzientzia bat eramaten dut, hori, ez da niretzako bakarriko 30 saski, baizik eta pasagean guztik. Hori da, azkenean bat emateri egiten den antolamentua edo ez dago gokiongi,
zaion geldu, baina bai, jarrituko dula bere ideologia horrekin, konsumo aldetikan, agoti sartzen duen hori, badaki garbi zer nahi duen. Ezagit, produktu aldetikan, produktu gehiago desberdinak sartzeko asmorik, edo ez da errez eztare. Beharko genuke implikazio gehiago kontsumitzaileen artetik. Saiakeraren bat egin da, eta beste garai batetan bai sartu zela noizbenka. Pertsonatek hitzaitezun ezti ekoizle batekin, eta eztiek hartzezan, beste batek hitzaitezun horrela. Baina horrek eskatzen du jendearen implikazioa, eta ointxe gehiegi ez denez, gauden bezala ondo. Baina aurrerantzean, ez dakigu, hau evoluzioa. Bai. Hori da, ez ezagutzen mozu ezti ekoizle bat ekologikoan aritzen dena, personari marko luke pixot bitartekari lanak, ez? Aste honetarako behar ditu gain beste, edo ez, edo, bai. Bestetik ezagite baratzeak, Iruñerriko baratze gintza, beste Nafarro mailan, bai, Baztan, Bortziria, Malerreka, beste eskualde batzutari joan ezkero, ikusten da, leheno jendeak baratzea uzten zuna egiteari, jende gaztea bat ipat, hasi dela berriz ere baserriari esku hartzen, ez? Ez egite hemen ere aukera izaten duzue, auzo desberdinetan edo lur sailak izaten dire bertakoentzat, baratze bat lantzeko edo ez? Gure kasuan ez geha hortik moitu. Baina, nik uste ekoizpen, baserrirako itzulera hau, nik uste posible dela olako proiektu eta kontsumitzeko modu ezberdinak daudelako. Merkatu handian saltzeko, izan behar dezu, kriston terreno pila, produktu bat ekoiztu, perfektua izatea, tomate borobil brillante hori, edo hortako behar dezu makineria, behar dezu produktu pila erabili, eta ez badezu horrela produzitzen, betiko Euskal Herrian eukitugun baratzeak, garaian garaikoa, denetatik baratzan, produktua ezberdina, eta hori ateatzeko zaila da. Orduan, horrelako proiektuak behar dira jende horri aukera bat emateko. Hori kudeatzeko azkenean, ordaindu hartzaio ekoizleari, konsumitzaileak bere hilabeteko dirua jarri behar du, hori dana kudeatzeko persona baten bat arduratzen zarete, hola, administrariren bat, edo nola izaten da? Taldetxo bat gaude, gerat lokal bakoitza da talde bat, eta talde bakoitzeko pertsona bat, hoiek egiten dute beste taldetxo bat kudeatzen duna. Orduan kontuak eraman, inberdian deiak egin, ekoizlekin hitz egin, eta hori moitzen da, rotatzen juten da. Eta dena bolondrez noski. Bai. Baina, zuk diozuna azkenan familia asko pasatu dire tomate gorrietatik, hor bada lan bat, bere ikusi dute etorkizuna nondik doan, eta zuek bitartean buru belarri hortan, gustura egiten duzuen horrekin, eta beharrezkoa da gizartearentzat, ez? Bai, beharrezkoa guztiz. Hori, ekoizle horiek aukera bat izateko, eta gure ekonomia ere, eta gure lurraldea zaindu behar dugu, eta horrela zaintzen dugu. Bestetik hirietan bat ipat, badakigu superfizie handiak deitzen diren horiek geroz eta gehiago direla, eta bertako dendak, komertzioak, arategiak, arrandegiak, poliki-poliki badirudi gutxitzen edo indarra galtzen ari direla. Hor ere, hausnarketa bat inbarko zen ere, eta pixka bat, garai baten horrela baldin bazen, zergatik zen ere, askotan aurrera pausok eman beharrean zenbait, arlotan atzera ematen ditu, ez? Bai, batzuk gutxi batzuk gehiago eramaten dute, eta lehen igual zen zabalago, denda gehiago, ekoizle gehiago, baino pixkanaka banatzen juten dira. Orduan, hausnartu behar da hortan, aukerak eman behar dira, Euskal Herri bertan ekoizteko eta kontsumitzeko, eta ni jende animatuko nuke, holako proiektutan parte hartzea eta sortzea, herri bakoitzean bat, 2, 3, 4 sortu daitezke. Geroz eta gehiago badire ere, dendak produktu ekologikoa saltzen dituztenak ere, ez? Bai, eta gure ekoizleek adibidez dendetan ere saltzen dute. Hori, superfizia handi horietan ezin dute, produktuak ditulako ezaugarri jakin batzuk, baina denda txikitan eta, denda txikiek ere badute merkatu hori. Osongi hoian, ikusentzule asko ongo dira harritua edo, behar bat batzuk zuten ezagutuko tomate gorriak kontsumo taldea, jendeak zuekin kontaktuan jartzeko, posta elektronikoren bat, telefonoren bat, nora dezakete edo? Web horri bat badago bidean, oraindik ez daukaguna, baina oraingoz kontaktua emailean bidez egiten dugu, eta emaila da tomategorriak@gmail.com. Hortxe? Bai, hortik atentzen dugu. Behar badago
piko handi bat hartzen badu zuen kontsumo taldea, badakizue azkenean gauzak ezagutzen eman behar dire, 10 urtetan ezagutzera ongi eman duzue, baina bueno, baten bat oraindikan nora esan dabiena edo pixko bat ez zuenak behintzat zuen ezagun penaren berri zuena, orain badaki. Eta bueno, aurrerago ere solastuko gara, behar aurrerago ekoizle batekin batera, lursail batean egiten dugun elkarrizketa bat, eta ja orduan ere produktua ikusiko dugu. Eskerrik asko Jane, beste bat arte. Bueno, aio, mi esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez. Zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.